Arratsaldeo. Azkena esan duna autodidakta, naizela nik uste dut hori izatela ni salbatu nagoena. Ni salbatu nago autodidakta izatea, zentik. Eskolan ikasitakoak nereganatu izan balitz, dena okerre izango zen. Orduan, nik autodidakta izateaz zer esan nahi du? Nik aztertu eta nik sakondu ditudala sakondu behar direnak. Bueno, ikusiko ditugu gauza batzuk, nahiko horita direnak, baina hasiko gara pixka bat historia horren, euskararen historia horrekin, dakigun gauzekin, ez? Adibidez, dakigu generoa ez daukala, euskarak, hori, kendu ezkero bat edo bi edo hiru gauzatan, pertsonetan. Ze eragina duen arnasketak euskaran, ez da inoiz ez aipatu izaten da, baina ez da sakondu arnasketa horrek dauken eragina euskeran. Eta gero, hitzaren eraikuntza eta bukaera nola diren ere begiratuko ditugu. Beste gauza bat garrantzitsua da, azentorik ez dagoela euskaran, azentorik, eta ze andoriak ateratzen ditugu gauza horiekin. Adibidez, azentorik ez badago, zer esan nahi du? Denak hitz guztiak llanoa direla o nola esaten da, ez dakit nola esaten. Arnasketaren eragina euskeran ez dugu aztertu, baina nik esaten dut euskera datorrela onomatopeia edo nik esaten duan antzeko hotsak. Onomatopeia esan nahi du sonido parecido, similar, antzeko hotsa, eta nik esaten dut antzeko hotsa esatea oso ondo dagoela euskeraz, onomatopeia esan behar. Eta zer esan nahi du horrek? Euskarak nik demostratzen badut onomatopeiatik edo antzekotatik datorrela zer esan nahi du horrek? Euskara baino lehenago hizkuntzarik ez zela egon. Euskentza, ni demostratzen badut. Hitz guztiak, euskarazko hitz guztiak antzekotza direla, onomatopeia direla, zer esan nahi du? Aurreko hizkuntzari ez dagoela euskeran. Eta joten bagara euskerara erromatarrak iritsi baino lehen, erromatarrekin iritsi zirena badaki uzaten Jangoikoa, Ama Virginia, Santuak, Apaizak eta religioakin lotuta dagoen hitz guzti horiek erromatarrekin etorri ziren. Erromatarra baino lehen, pentsatu dezakegu ez dagoela inungo hizkuntza bultzatuko zutenik euskera aldatzea. Orduan, lehenengo ondorioa da hori. Euskera inundik ez badator, euskera berez hasi zala. Eta orduan, zer ikusten dugu euskera berez hasi zenetik, hori izan duguna, azentu hutsa, eta jatorrizko hizkuntza badela. Ez dagoela besterik, esaten badugu, ez dagoela inongo arrastorik beste hizkuntza batetik hartutako hitzak erabiltzen dugula, zer esan nahi du jatorrizkoa dela. Euskara baino lehen,
etzela egon beste hizkuntzarik euskerakin konparatu izaten bada. Osea, euskera izan zen bakarra bere tokian, o jaio zen tokian, dena onomatopeia edo zera antzekotzakin lotuta badago. Orduani ez naiz hartuko beste hizkuntzekin hori esan da. Ez naiz hartuko beste hizkuntzekin ia berdina esaten diren hauek, ze esan nahi duen besteak. Zergatik, esaten badut, euskera onomatopeia edo antzekotzekin datorrela, beste hizkuntza batzuk ere esan liteke berdina. Horregatik, onomatopeia edo antzekotzak izan liteke Asian edo Amerikan, berdinak euskararena, zergatik, antzekotz asko berdinak erabiltzen ditugulako. Guzti hori, esaten badugu, ez datorrela beste hizkuntza batetik, nik esaten dut naturatik datorrela. Natura izan zela gure maisua eta guk naturatik ikasi gendula hitz egiten euskaraz. Beste zer bat, aditzak. Aditzak daude batzuk sintetikoa deitzen diogunak, esan nahi du aditz laguntzailea behar ez dutenak, baina dira 22 edo 23. Beste aditz guztiak aditz laguntzailea behar dute. Laguntzailea behar dute. Eta gero daude izenak esango dugu. Zarata osotasunean hartzen dituztenak hizkuntza. Orduan, antzekotza edo onomatopeiak zer egin behar du? Lehengo gauza egin behar duna da, deskribatu nundi datorren zarata hori. Nundi dator zarata hori, eta zarata horrek zer esan behar ditu. Zarata horrek, onomatopeia horrek, ekarri behar digu irudi bat burura. Bestela ez dauka zentzurik. Zarata bat egitea ezer nahi du, ez duena nahi ezer esan. Orduan, derrigorrez, onomatopeia batek, edo antzekot batek, derrigorrez, zerbait ekarri behar digu burura. Orduan, adibide batzuk jarriko dut. Huts, esaten dugu, huts ez dagoela ez. Baina nola dakigu hori nondik atera dan. Badakigu, egiten badugu, esaten ari gara, haizea botatzen, gorputza ustutzen ari gara. Eta gust hori esan nahi du, hutsa dagoela, ez dagoela ezer. Baina putz egiten badugu, esaten dugu putz egiten ari da. Baina haize botatze horrek ez da haize botatzea bakarrik. Putz esaterakoan esaten ari gara, pu. Eta gero huts, huts. Zer esan nahi du? Haizea botatzen ari gara, baino ez dugu ezer botatzen, ez gura, ez mokua, hutsa, huts. Beste bada, astu, zer esan nahi du astu? Atz, zer da atz? Atzean gelditu dana, atz. Eta astu, zer da? Zerbait atzean gertu dagoena. Astu.
Jeiki, da, umeak egiten du lehenengo hitza, jaiotzerakoan, eta ki da jaikitzea, igotzea. Zutik jarritzea da jaiki. Eta gero beste adibide bada, jan da zerbait ahoan sartzen dugunean eta hasten garenean jaten, jan egiten dugu eta horregatik dator hori ere zergatik. Orduan, esaten dugunean, gure adituak esaten dutenean, zer izan zen lehenko, pentsamendua edo hitza. Adibide hori, aspalditik dago gure artean. Eta nik esaten dut, euskaldunentzako hitza izan zen lehena, ez pentsamendua. Zergatik, hitza naturak ematen digulako. Ematen digu, guk errepikatzen dugu, naturak ematen diguna, eta hori hitza da. Eta gainera, zentzua daukan hitza. Zergatik, betik izango da, naturak erakutsi diguna, adar bat puskatzen danean, darrrr entzuten dugu. Darrrr. Eta halako, ehundaka adibide jarri. Euskararen jaiotza. Euskararen jaiotza hizkuntza bat ez da hasten bere kabuz. Ez badago inor laguntzen diguna. Ume batek ez du hizkuntza bat ikasten. Ez badauka ondoan ematen diona adibideak eta zer esanak eta umeak ikasten dugaten da, ez. Baina guri hasieran euskaldunoi nor izan zen gure laguntzailea. Natura izan zen gure laguntzailea. Horregatik, gure hizkuntza da naturan entzuten diren errepikatzen oso. Gainera, eta hau da, inoiz ez dana landu oraindik hizkuntzaren ikasketa batean, da arnasak, gure arnasak, ze eragina zuten hizkuntzan. Ze eragina. Eta ez gara, inoiz ez gara sartu horretan eta ez dugu sartu horretan. Baina, hasieran esaten badugu, antzekotzak edo onomatopeia direla hitzetan sartuta daudenak, gero nola aurkitzen ditugu onomatopeia horiek hizkuntzan. Arnasa daukan eragina oso handia da. Zergatik, nire ustez, dakigun bezala nola dan gure arnasa, eta adibide batzuk daude 77 orrialdean, onomatopeia esateko indar bat behar du, hitzean. Eta indar hori nork ematen digu? Ematen digu arnasak. Orduan adibide batzuk jartzen baditugu, ikusiko dugu, eskua. Eskuaren onomatopeia da hu. Entzuten duguna, kolpe bat ematen. Edo estularen onomatopeia da tu. Ez nahi luzatuko.
espanaren onomatopeia da eta zer egiten du arnasak? Osatu eta betetzen du onomatopeia hori. Orduan, esan dugun lehen nuntzeak, ez du laena, arnasan ze egiten du. Arnasaren bi gauza ikusten ditugu. Arnaz hartzea eta arnaz botatzea. Onomatopeia, la, a. Arnaz hartze, ku da. Eskuaren onomatopeia, bukaera, arnaz botatze hori, botatze horren bukaera. Orain, artikulua deitzen diegu, baina hori izatez da arnazaren bukaera. Espana. Hor ere dago, arnaz hartze bat, onomatopeia, eta bukaera. Gehiago, hor jarraitzen du eta ikusiko ez dute, eta baita bukaerak ere hor jartzen ditugu letra handiagoekin ikusteko, eta baina arnaz hartze hori, edo hori iparraldean oraindik erabiltzen da, badakizute, erabiltzen da ikastoletan. Arnaz hartze hori, entzuten dan arnaz hartze hori. Baina, zer gertatzen da euskerarekin? Euskeraz idazten hasi ziren idazleak, espazik egiten euskera, ez ziren konturatzen, edo hori arnaz zarata zirela, ez zirela izen bat esatearren, arnaz hartzea zirela. Baina, beraiek etzekiten onomatopeiaren zergatia, eta orduan idazten zuen arnaz da guzti, hitz baten partea zalakoan. Beraiek, esan du euskua. Ja, baina, euskaldunak ez duen esaten eskua esatearren. Ez zan arnaz hartze fuertea, ku zen onomatopeia, benetazkoa, eta bukaera zen, arnazaren botatzea. Así que, hor, inork ez du landu hori, baina zeudek ehundaka eta ehundaka, hitz, hasten direnak arnazaren zaratarekin. Edo, zerrenda bat, neko luzea, erabiltzen dena arnazaren indarra hasteko hitz egiten, eta esaten, eske bestela, onomatopeiak ezin dira esan, ez dakit nola esaten dan, ezin dalako esan konsonantea hasiera batean, esan diteke, konsonanteazko hasierakoak badaude, eta onomatopeia daukatenak, baino arnaz hartze ez daukatenak. Adibidez, bekin hasten direnak, hitzak, beko, oiko, opeko, oek ez dute arnazaren zarata. Asko daude, arnazaren zarata behar dutenak, baino beste batzuk ez dute behar arnazaren zarata. Eta gero, hori erdian gelditzen dana, hasierako arnaz hartze hori gehi onomatopeia edo antzekotza. Eta gehi bukaera izango litzateke hitza. Hitza, hasiera, arnaz hartzea, onomatopeia botatzea, eta gero batzea. Oen bukaera horri, bukaera horri, deitzen diote artikulua dela, ez dakit, artikulua, holan. Bakarrik izango da, akademikoki esaten dana artikulua, baina
ez dauka beste zentzurik artikulu horrek esatea edo ez. Eta gero, hitz asko badute izenen artean beste letra batzuk ez dakiguna zergatik dauden. Baina, argi dago, euskaldunak zerbait esaterakoan eta espazen oso zaila izan bazen, sartzen zuten soinu batzuk, adibidez, zeak gehitu egiten zituzten soinuakin borobiltzeko hitza. Adibidez, mu da izen, esan nahi du amaigabeko eta horri erantzen badiogu urra adibidez, mu urra esan beharrean, mu eta urra esaten dut muturra. Te hori sartzen diote, baina hemen idatzita dago, baina te hori sartzerakoan soinu bat sartzen dute. Bi izen artean beste soinu bat sartzen dute. Su, kalde, suarena, alde, suaren alde, baina esateko esartzen diote ka hori soinua, ka, su, kalde, hobeto, lasaiago eta ulertzeko modukoa delako, ez ka horrek ezer esan nahi duna, ez du ezer esan nahi, baina ka sartzen dute soinua betetzeko. Eta holan daude beste 100 hitz euskeraz sartzen direnak soinuak, idatzita baldin badago letra bat jarri behar dezu. Ka adibidez, edo te, gaztain, gaztainarena, hain da, gaztaina pasatzen badugu egur baten gainean, egiten du gaz, eta gaz, dator ere gero, gasto, gazta, hor egiterakoan gasto bat gaztaina horretan. Baina, gaz hain izan beharrean, esan dute, gaztain. Te hori sartzen dute osatzeko hitza, ez besterako, bakarrik osatzeko. Bueno, hemen daukazute adibideak, zergatienak, eta hori izango da gutxi gora bera gure mamia. Nik egin behar nuen beste gauz bat, eta da gorputzaren izenak, gorputzeko izenak, aurkitu ditunik 130 izen gorputzekoak, 130 onomatopeiak dadozenak, antzekotza direnak, 130 gorputzean, eta ez dago asko zere gehiago. Hanka, esku, hemen daukazute. Lehenengo soinutik, ahots, zer da ahotsa? Guk, logoria daukagonean zaiten dugu. Eta, zer egiten du aho honek? Eta nola deitzen dugu aho egiten erari? Aho. Zer esan du horrek? Euskaldunak izena jarri ziotela, guztien jarri ziotela, onomatopeiak esaten zuen izena bera dala, onomatopeiaren soinua
izen bihurtzen zituena. Atza, jaio, hartu, hots, buru, garunak, inor jakin nahi du zer esan daun ez duena ulertzen, segituan esaten dio. Hemen gainera, nik egiten duguna da, jakiteko ez dakienak ikus dezan nun nola eta idazten dan, eta zergatik idazten dan, erantzi diot, argazki batzuk, hori, zer da, hartu, coger, tomar, eta orduan, hots dator, hatz punta bat, hemen, belarrian sartzen bat zute, eta hori, entzungo ez zute, hots. Buru da, burua, hau egiten badezue buruan, entzungo dezute. Jan, esan dugu lehen, jan da. Arnasa da, hartu, nahas da, nahastua. Aire nahastuak hartzea da, arnasatzea. Aire nahastuak. Guzein, guk sudurra daukagu eta sudurrak zaratak ateratzen ditu. Bata da botatzea eta beste bat hartzea. Orduan, botatzerakoan, soinu hori, ematen du za moduan esaten ari zela sudurretik. Za. Eta za hori nola idazten da? Za ez zu. Botatzea. Eta zera sudurra da, soinua, arrasa botatzen dizuna. Eta urra da, sudurraren puntako, urraren antza dugulako. Urra. Eta alderantziz, hartzen badezu, uz egiten dezu. Eta zer da, uz egin da, arnasa, sudurretik hartzea. Uz egin, ez da usein. Usein da. Bukatu da. Hemen, publikatuko, ez da publikatu, baina nik hori ikusten dezuna, pantailan ikusten dezuena, hori urrengo ateratzen denean zera, eta zerak ere baitu, nola da, bideo txiki batzuk motza direnak, baina jakiteko nundi datorren izena, ez? Baina volumena ez da entzuten. Ez? Hemen entzuten da, baina horrez. At da, arnaz botatzea, eta zer da at? Atea, kanporatzea. Guzti horiek izango dituzue urrengo gogo. Beste gauza interesgarri bat da, da zerbait indartsua egin behar dugunean arnasa
hartzen dugu. Eta nola hartzen dugu arnasa indarra euritzekoa. Eta izekin lotuta daude eundaka. Iz da kirola egiten dutenak, lehenengo, ikusten behar zute, egiten dute iz hori indarra eukitzeko. Iz, eta indarrik ez badauka, izilik zer da? Ezer gabeko indarra dagoela, izilik. Iz erdi zer da bat, erdiko indarra dakazula, izerdita zaude, nekatu ditzara, eta ez daukazu erdiko osoa. Guzti horiek, gure mokoan ikusi dutu zuen. Besterik ez dago. Badago, baina beste baten esango zuen.